1921ko urtarrilaren 21ean, orain dela mende bat pasatxo, Charlie Chaplinen film ospetsuenetako bat estrenatu zen New Yorken, The Kid, eta hau izan zan Chaplinen lehen filma, bea zuzendari gisa. Hori da, 1923an Lola Flores ezaguna jaio zan, gaurko egunez, Jerez de la Fronteran, nahiz eta abeslari gisa famatuago izan, bueno, Espainiako filmetan badaka ibilbidetxo bat, eta nahi genuen hemen aipatu behar ere bai. 1946an egun hontan Geena Davis jaio zan, estatu batuar aktoria, Thelma and Louise, film ikoniko batik ezagututa, eta The Accidental Tourist engatik ere bai, azken honegatik Oscarra irabazi zuen. Hori da, eta gaurko egunez hil zan 2020an Terry Jones, Monty Python talde mitikoan kidea, eta bea izan zan beste beste Life of Brian, Brianen bizitza, filman zuzendaria. Eta azkenik, seguraski garrantzitsuena, gaurko egunez hasiko dugu UE Zinemako 19. edizioa. Bueno, ba, ikustea gaur giro ona dakaula kampusean, jendia motibauta, nabaria, ez? Saltsa pixka. Bai, nahi du pentsa bai, ez dakit, hemen nahiko aurpegi luziak ikustea, ez dakit oso motibauta zaudeten hemen honetatikan, ez dakit, alde zuen erantzun ose. Baina, bueno. Gaurko saioan gu bakarrik ez dugu hitz egingo, azkenen hemen dazkagun gonbidatua ere ahotsa emango jau. Hori da, ba, hiru gonbidatu berezi dazkau, eta behaiek izendatuta daude lan desberdinetan, behaien proiektua dazkae, eta behaien nahi dugu ahotsa eman, orduan hori gure sortzaileak hemen daude, eta ez dakit prest zaudeten, ose, baina ja sartuko gea buruz buru. Bai, ba, ben unibertsitateko ikasle danai, irakasliai, zinemazaliai, edo beste edozein pertsonai, ba, ongi etorri. Eskerrik asko. Nahiko gonbidatu berezi daude, ez dugu gezurrik esango. Orduan, eskatuko genizueke ezkerretik eskuinera, banan-banan ahalko bazenuen aurkeztu zuen burua, zertan zabiltaten orain, ze proiektu indezuen, zein dan zuen asmoa, ibilbidea, pixka bat zuen burua ahalko bazenuen aurkeztu, ba, holaxe. Bueno, ba, esan duzu moduen, ni naz, GR31 film laburreko ekoizlea, eta hau sortu zan, ba, ikasketa emaitza baten proiektu moduan, eta izin zan, ba, film labur bat egitea, iazko urtean, osea, hirugarren mailan. Eta, bueno, klaseko talde batean, erabaki zan, gure taldekide baten istorio personal bat eitea, eta hori da GR31, bi umeren istorioa, gerra osteko testuinguru batean. Bueno, ni Aner naiz, Arrigorriena film laburreko taldekide bat, niri tokatu zait, bueno, nire izena, nire errotulu batean jartzen du zuzendariaren izena, pero besteak bezala jende asko dago talde hontan, eta gure korto hau esplikatzeko nahiago ez juten bazate ikustea ezer jakin gabe, ze nahiko bitxia eta arraroa da. Orduan, juten bazate hola ezer jakin gabe hobeto, hola sorpresa emango ez dute directamente. Kostatu zaigu hori ideia hori pantaila eramatea, egia esan. Gero aparte badakigu bazabiltzala hor zure produktoratxo bat sortzen, ikaskide batekin, Ziaboga Bueno, izeneko zerbait. Bai, Daniel eta biok gaude pixka bat gure salsan, gauza desberdinak egiten, orain bideoklipekin eta hola egoten gea, hainbat artistekin. Pixkanaka, pixkanaka aurrera eramaten, ilusioz, ea noaino iristen gean. Beste izen bat, izendapen badakazu, ezta ere, bai, bideoklip sailan Bai, bi bideoklip aurkeztu genituen, bat Unai Kantabernarena eta beste bat, Iker Clavero, Gasteizeko artista batena. Hortxe daude, ikusteko. Ea gustatzen zaizuen, espero baietz. Bueno, eta Jon, zure bai, ahalko bazenigun aurkeztu zure Bai. burua. Kaixo, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik. Ba, duela urtebete formatu eta eduki berrien moduluan hasi ginen Dolby Atmos ideia honekin, hasi zan YouTubeko bideo batetik, egia esan. Hasi ginen hitz egiten, hor justo, bueno, orain gauz lanean, hor atzen dagoen Iñigo Fernández eta biok, prestatu dugula esperientzia hau zuek baita frogatzeko, eta hori eta urtebete osoan, ba, eskatu genuen ekintzailetza beka bat, hasi ginen lanean hemen, eta orain montatu dugu, bueno, ideienea eraikin berri honetan hor atzean Dolby Atmos sala bat zuek baita hori frogatzeko, eta hori, ba, ilusioz gogoz, iritziak jakiteko zain. Ahalko bazenigu pixka bat, esplikatu zer dan Dolby Atmosa ez dakinantzat, soinu espazialan kontzeptu hau. Vale. Hola. A ber, normalean oso ohituta gauz estereon entzutera, hau da bi bosgorgailuetan, L eta R, osea, ezkerra eta eskuma. Eta Dolby Atmosak, hartzen du beste maila bat non 12 bozgorailu dauzen, ez bakarrik aurrean, baizik eta atzean, alboetan eta goikaldean. Eta 12 bozgorailu horiek nahastuz lortu ditzakegu holako objektu, soinu objektu batzuk Mugitzea espaziotik eta lortzea ba, esperientzia inmertsibo bat. Nik berriz zuena pasako naiz, da hemen ezkerra bahituta. Bota. Aner eta Ainhoa, zuen proiektuak ikusita, pixkat gaua eta eguna dia, ez? Azkenen zuen bi proiektuak. Zuekin hasiko naiz, Arrigorrinan asko spoilerau gabe, zuk esan duzunez, hobe doa ikustia, baino esango dugu pertsona bat maitemintzeala objektu izaki batetaz, harri batetaz, vale, harri batetaz, alde, Harri batetaz. Harri batetaz maitemintzea. Hori zuk nola definituko zenuke zure kortuan? Metafora sakon bada, umore absurdoa bilatzezu, pixkat bilak... Zuk esan pixkat bila da. Pixkat bila. Ideia originala zen Danelen gidoi batetikan, Danelen gidoi baten oinarrituta, nun erakusten zen maitasun desberdin hori, ez? Harri jasotzaile bat maitemintzen jo, barkatu. Harri batetaz, punto absurdo horrekin, baita gizarteak tatxatzen diola arrarotzat bezala, alien bat bezala, ez? A ber, gero, kuriosidade bat dago. Zuzendari gisa, azkenen zure lana da, aktorian emozioak, azkenen aktoria zuzendari bezala ibiltzea. Orduan, nola transmititze diozu zuk hori aktoriai, bere koprotagonista harri bat dania? Ba, nahiko arraro izan zen ez dut gezur esango, eh? Eraman genuen, lehenengo egin genuen, aktorekin bezala casting bat egin genuen harrientzat, joan ginen hor mendira harri desberdinen bila. Aurkitu genuen harri perfektoa, tamaino, diametro perfektoarekin, eta behin ja genuela aktori esatea, bueno, bale, bira, hau da zure harria, hor hartu, da, eroso sentitu, eta aktorek hasieran aktori arraro egin zitzaien, baina gero ja hartu zuten, eta gero ja gustuak egiten zuten. Eta incluso gero esan ziguten gure esker ja zela gimnasiora joan behar, ze hor egongo zen gora eta bera harriakin. Eskertu ziguten, jo, ja, jo, bizkarra dakatela eta ez dakit. Eta ez zen zerbait erresa izan, zen, baina hola hasteko zuzentzen, hola harri, esaten aktore bati harri batetaz maitemindu behar dela. Egin behar duela maiteminduta dagoela bezala, bitxia izan zen. Baina kurioso eta polita baita. Bai, ba, esan duzun bezala erronka kuriosua, ez? Bai, oso, oso. Harri bat aurkitzea. Horrekin lotuta, Ainhoa, zuk, bueno, harri bat, harri espezial bat ez zenuen aurkitu behar, baino bai haurrekin lan egin behar zenula. Bai. Hori bai, erronka kuriosoa, eta gaina gerra zibilan oinarritutako, korto baten. Orduan, zure ustez ekoizle bezala, esango zenuke, harri bat aurkitzea, harri korrektu aurkitzea dala zailena, edo azkenen ume bat, zuzentzia, bere emozioak ondo transmititzea, nola ikusten duzu? A ber, nik uste harri bat lortzeak badekola zailtasun puntu bat, bai, osea, entzun dut, harri hori espeziala izan zela. Baina egia da, umeakaz lan egitea gutzako izan zala, erronka bat. Batez be, ume nagusia, Julene, etortzen zan, bai, 20.000 especies de abejasetik, eta bera egon zan, pelikula horretan, eta ba, esperientzia hau egiten zaben, baina bere nebak, Oihanek, ez. Orduan, apur bat zaila zan eureri azaldutea zelan, antzestu behar zaurien, ze eguna, ba, luze egiten zan, eta azkenean, ba, ordu asko ziren, eta umeak dire, eta jolastu nahi daurie, ez daurie arreta mantentzen. Eta orduen, ba, azaldu behar jaki zelan egon, zelan, antzestu, denbora librea emon, gero, ba, cateringean be bai, gure irakasle izan zan Olatz Beobidek ezauzkun cateringean ipinteko, ba, gozokiek edo, euren gustukoak diren janariek, ba, entretenute egoteko. Claro, hor, pixka bat, azaltzeko zuen, laburmetraia da, Gerra Zibilan bi ume protagonista dira, eta biltzarraldian ere bai, anai arrebak zian, ez da, bi umeek. Bai. Orduan, hor bai, bueno, kimika bat edukiko zuen, ja, berezkoa Bai, edo osea, alde horretatik, askoz be errezagoa izan zan eurekaz lan egitea. Osea, hasiera baten, castinga egiten hasi ginenan, ba, bilatzen gendun, kimika hori sortzea aktoreen artean. Eta bai, aurkeztu ziren hainbat ume, baina azken momentuan etorri zan, Julene esaten, ba, bere nebak be, gureko zauela antzestu, eta esan gendun, ba, aukera perfektua izan zela. Bueno, Jon, zure ere bai pasako da orain. Bai. Ikusi dugu zure bai ez zela geldik egon, aipatu bezala hor Dolby Atmosa montatzen egon zeate, YouTubeko bideo batetik sortu zala, esan duzu hori, Bai. hori ahal dezu zehaztu gehiago, nola izan zan hori, o? Bai, a ber, egia esan, bueno, ni jarraitzen neban, gradua hasi baino lehen, nik, osea, uste dut 2016en holako zerbait, YouTubeen ikusi nun pertsona bat deitzen zela Jonathan Morrison, zela Estatu Batuetako hori bai, YouTuber bat, eta egiten zituen holako teknologia bideoen inguruko gauzak,. Eta bideoak. Eta bat-batean, nik uste 2022an holako zerbait, argitaratu zuen bideo bat, non agertzen zan, montatu zuela bere etxean Dolby Atmos areto bat, musikan murgiltzeko eta gauzak frogatzeko, eta Dolby Atmosean musika masterizatzeko. Eta egon nintzen hitz egiten Iñigorekin, eta baten esan genuen, jo, ba, ze guai egongo zan hau frogatzea, gu garela pixkat friki puntu hori daukagula, eta esan genuen, boa, eta egiten badigu soinu fikzioak direla holako podcast moduko batzuk, baina narrazioekin jarrita Dolby Atmosen, eta hor hasi zan ideia bat, eta bueno, ba, gaur arte saiatu gara, nik uste, bueno, harriak bezala lurretik baita bosgoragailuak ateratzen eta hor baita jartzen, eta ondo, ba, osea, berez izan zan hain sinple eta hain zaila, bideo baten ideia planteatu zelako. Gero ere bai, gero eta zabaldu dago, ezta? Dolby Atmos sistema hau, adibidez musika estudiotan eta gero eta gehiago ikusten dugu sistema hau erabiltzen ari diala grabatzeko orduan, zinemak ere bai daude, soinu sistema horrekin entzuteko 360 moduan. Bai, hori da, bai. Justo nik uste dut Euskal Herrian dauela, bueno, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban bakarra, osea, probintziaz bakar bat, uste dut Irunen dauela bat, eta hor Gasteizen baita, eta hori jun zaitezke, baina bueno, edukia berez, nere esperientziaz, osea, jun naizenetik, ba, batzuk dauz oso ondo, eta beste batzuk, ba, bueno, ba, depende zen nolako, edukia nola sortzen dan, ba, izan daiteke esperientzia oso on bat edo txarra. Eta nik uste musikarentzat, bai, musikaren mundurentzat, bai, dela aukera paregabea, ba, adibidez Iñigo eta biok egon gara pila, bueno, musika pila bat entzuten Atmosean, Apple Music badauka holako bilduma oso interesgarri bat, eta batean goratzen naiz Bohemian Rhapsody entzun genuenean Queeneko abesti hori, eta entzun genuen hor atzean zegoela zerbait, ez dakit holako como efektu bat, eta egon ginen hitz egiten, entzun duzu hori noiz behin? Ez, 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 eta hori, osea, ez zegoen hor, eta batean Atmosea ireki zuen holako, ez dakit, aukera sorta bat gauzak espazioan mugitzeko eta esperimentatzeko, eta nik uste oso interesgarria dela. Bueno, oain pixka bat beraien laneta ekarreta Dolby Atmosa, pentsatzen dut ikusta askazula laburmetraiak. Biek daka, pixka bat soinuakin lan handia, ezta? Iruditzen zait, adibidez, harrian, spoilerrekin gabe, hor harriak badaka, bere momentua zerbait gertatzen dala harri horrekin eta entzuten deula hor soinu karakteristiko bat. Nahiko mitologikoa bai, pixka bat Hori da. fantasiosoa. Eta gero GR 31 ere bai, azkenean plano sekuentziakin asko jolasten da, entzuten diteu soinuak LR-an, zuk nola implementatuko zenuen Dolby Atmos hori hemen? Pentsatzen dut movida badala, baina Bai, osea, berez nik beti gomendatzen dut, gidoietik hastea, eta gidoian bertan ja eduki pixkat emaitzaren, ideia bat, eta bai, bueno, nik uste prozesu osoan laguntzen duela. Osea, estereon dagoen pieza bat Dolby Atmosera pasatzea, holan bote prontoan izan dezake, ba, zailtasun asko, nahi, eta nik uste ni pentsatuko nuke bai gidoian ja non jarri zer. Hau da, ba, entzun nahiko nuke efektu hau atzekaldean, hau goian, baina nik uste ondo pentsauta eta soinu diseinuari pixkat atentzio pixkat jarrita, edozein laburmetrai, edozein film, pasatu dezakegula Dolby Atmosera. Eta Jo, nik uste behar izan baezu korte bat pasatzeko niri uste, guri uste zu, Bai. Hitz egin dezakegu, bai. Hori, zailena da bero hori, ba, nola itzultzen dan, ba, hemen masterizatzen badegu hori, gero joten bagara zinema batera, suposatzen dugu ondo entzungo dala, baina baliteke, arazoak egotea eta, bueno, hor, kalitate kontrol hori, ba, aztertu behar da oso zehazki. Zu ustez, ze garrantzi, soinuai, generalian ze garrantzi ematen diozu, ikus-entzunezko, ba, laburmetraitan, pelikuletan? Nik pertsonalki? Bai, zure ustez. Har, nire ustez ja da lehentasun bat, baina, Lehentasuna, ez? Irudia baino lehen ia. Osea, nik uste, ikusi dezakezula film bat irudi txar batekin eta soinu onakin, eta aldrebes bada, pf, igual txarra, esperientzia txarra izan daiteke. Osea, nik ikusi nuen holako teletubo batean pelikula bat eta bost goragailu on batzukin, eta aldrebes izango balitz, pf, ez dakit nola aterako Bai, zen. azkenean inmersibo izateko, ez? Bai. Osea, badau, nik uste soinuarekiko, ez dakit, ez dakit beldurra dan, edo materiala, edo ni ze dakit. Eta batzuetan da, bueno, bai, soinua dau eta listo osea, hor ez daukagu, ez dau misterio handirik. Baina nik uste zerbait, osea, soinu diseinua lantzen danean, dauzenean, hainbat geruza, eta, bueno, baita Ainhoak hitz egin dau lehen isiltasunen inguruan, osea, isiltasuna bada beste, nik uste jokatzeko daukagun beste tresna oso interesgarri bat, eta nik egingo nituzke, bueno, ba, aldaketak edo saiatu hori lantzen ahal den heinean. Azkenean irudia, bueno, ikusten duzu, ondo egon behar da, txukun, osea, bi alderdi horiek txukun egon behar dira, baina soinua bai ematen diola atmosfera bat, nik uste filmak ja hor burutzen duena. Ahalko zeniguzun aipatu filmen bat o serien bat, zuk esatezuna, soinua azkenen dakala, ba, soinu impekablia bezala, esango genukena, inmersibona, pixkat, jendeak idea bat eukitzeko, soinuan garrantzia. Nik uste, eta Atmosean frogatzeko ahal badezue, Top Gun dala, Top Gun Maverick, atera zan uste dut, 2022 edo 23an, ni irabazi zuen Oscarra, soinu masterizazioan. Bai, soinu onena, bai. Eta nik uste dala zerbait, osea, beste munduko zerbait. Osea, ez dakit zer egin zuten, ez dakit nola grabatu zuten F18 horiek, edo ez dut ulertzen, baina, lortu zuten nire ustez emaitza bat paregabea, hori alde batetik, eta gero, bueno, animaziozko horrelan Arcanen dagoen, Netflixen dagoen Arcane hori oso oso txukun dau baita, eta hori, osea, horrela bi etortzen zaizkidanak burura, gomendatuko nituzke ahal dezun bozgorailu on, edo sistema onenean entzutea, merezi dut. Bueno, gero bai nahi genizuen galdetu zuen artean ezagutzen zate, elkar. Prozesuan zehar, elkar lagundu zinaten momentun baten, ez dakit, adibidez, soniduakin krisis momentua zegoenean, lagundu zinaten elkar, kointziditu zenuten prozesuan momentu baten zuek hirurak momentu baten, edo ez dakit. Egia da, gogoratzen naz, Anerrek eskatu zidala behin, 5 punto batera eramatea, bere film laburra, eta zeukaten denborarekin eta, bueno, nola zegoen planteauta dana, esan nien, bueno, osea, oso zaila zala, denborakin hori egitea. Baina pixkat, osea, tartetxo bat, hartzen badegu eta hori nahi baduzu landu, nire aldetikan arazoa Bai, izan zen zuri galdetu nizun, eta egon nintzen maite behiratzen nola Da Vinci da 5 punto baten nola editatu eta horrela, baina hemengo edizio geletan, soinu txartelak eta horrez daude, bozgorailu guztietatik entzuteko, ze, claro, editatzen baduzu 5.1an, entzun behar duzu 5.1an. Gure zu ekipo bat, eta izan zen pixkat genuen baita genuen denborarekin eta horrela zegoen eman, eta horan estereoan egin genuen. Gero, gure kasuan, guk kortoa behin bukatu da, eta honea presentatzen genuen beste bertsio bat, eta bertsio hau egiteko, gure korto originala izaten den pixkat arraroa, nahasgarria, horrela, gotzen zelan, Ainhoai galdetzen ea ulertzen den edo tal, edo bestia, edo tipografia edo bestea bat, ez dakit zer, lagundu zigun, egia esan. Eta gure kasuen egia da, guk, lehena esan dudan moduen, aukin genduzela soinuegaz arazoak, eta orduen, gaur, proiektatuko dan bertsioa da bertsio barri bet, osea, ez da aurkeztutako bertsio bat, eta horretako eskatu geuntzen laguntza Ziaboga taldeari, eta eurekin da hori, gure film laburraren postprodukzioa. Bueno, oain, hirurentzako galdera bat nahi genizuen egin. Hirurak lan bat egin beharko bazenute soinu espeziala edo Dolby Atmosa erabiliz, ze lan mota izango litzateke? Hiruek batea? Bai. A ber. Aner hasi zu mesedez. Eta Anerrek beti dauzka ideia oso eroak. Bai. Eta fidatzen naz ehuneko ehunean. Batzuetan gehiegi. A ber, Atmosan iteko izan beharko zerbait espeziala, ez? Toki bat, como que tokiak berta, tokia bera ja izate protagonista. Bai. Erabat. Burura etortzeko, ez dakit, alde izan agian Igual gerra kontestu bat. gerra kontestu bat edo horrela, ja, baita ere kontzientzia kritikoa, ba, kontzen dugu. Sustatzen dugu beto esan da edo besteria igual disko denda batean, adibidez musikarekin dola jolasteko. Bai, osea, berez nik uste, harrian moduan, ba, ingurunea bada bere pertsonaia baitan hor gidoian, eta nik uste horri osea, jokatzen dugunean horrekin lortzen dugula beste zerbait oso interesgarria. Eta bai, gerra kontestua, bueno, egin dira 1917 filma hori uste dut Atmosean, ez dakit dagoen, baina soinu txukuna baita badauka. Eta Badakizu bai. zertarako izango egun baita bastante guai, itsasoan itea. Itsasoko soinuekin, itsasontziak, kaioak eta horrela. Askotan beti Dolby Atmos espezialidad lotzen dugu eskausakin, esplosioak, soinu fuerteak eta horrela, baina lasaitasun horiek baita ere. Justo itsasoko kontuekin uste dut, uztailan edo ekainean, La Odisea, ateratzen dela, Christopher Nolanen La Odisea, uste dut IMAXen eta Dolby Atmosen, osea, da como el evento canónico, osea, nik uste hori itsasokoan ea son nola jokatzen duten horrekin, baina itsasoan baita ondo egongo litzateke. Gu baita, osea, egin dugunean holako demotxoak edo dana dalakoak, justo gauz, 11, fundazioarekin lan egiten,. Eta egin dugu holako atrakzio, bueno, nola, parke atrakziones moduko batekin, eta badauzka nik uste jokatzeko, soinuarekin jokatzeko gauza interesgarriak, ba, hor nola da, justu egin genuen holako cowboy estena edo atrakzio parken bat, eta soinu diseinurako izan zen oso divertigarria. Iñigo eta biok eduki genuen, osea, hori ba, hartu genuen tartetxo bat hori atrakzioak diseinatzeko eta ikusteko nola entzuten ziran, eta nik uste bai izan daitekela ideia hipotetiko horretarako. Zuek biok konkretuki UE Zineman presentatukoan filma laburrak egin dituzue. Orduan, nahi dut nik zuek erabakitzea. Nahiko zenuke zuen gidoiak, barkatu, zuen film laburrak eukitzea, gidoi perfektu bat, baina irudia pixka bat kaskarra, edo irudia ikusgarria, baina gidoia bastante simplio. Ta, bueno, Jon, Zuk ere alde zu erantzun gero. Ah, vale. Aldetik hirugarren aukera bat sartu. Zein izango zen? Soinu ona eukitzea. Pixkat pelotetik honi. Bai, a ber, ni Bueno, Anerrekin erabat onartuko ados, baina hor, Baina osea, Aukeratzekotan lehenengoa. Bai. Bai. Gidoi hobea Gidoi eta perfektua. Eta gainera gaur egun dau oso, ez dakit, ze pentsatzen duzuen, baina badau holako zeluloideakin emulazio hori nahi, hori granoa ikustea eta izatea como muy nostalgia puntu hori, eta badau tendentzia bat irudia pixkat como a destrozarlo, osea, emulazio horrekin eta hori, eta nik uste jendea nahiago duela gidoi on bat irudia baino, eta irudia ukitzea pixkat karakter hori, hori ba, izatea como kliniko edo holako super perfektua baino. Bai, Baina, hor, batzutan- Arrigorena adibidez, hori da, pixkat intentzioa, ezta? Arrigorenak grano asko daka irudian. Bueno, bai, eske Arrigorenan jolasten dugu eta errealitate eta fikzioarekin. Arrigorenak bi ataletan banatzen da, zati bat da como erreala, beste zatia da gezurra, eta horrekin jolasteko, jolastu genuen egiaren zatia kamera digital zahar batekin grabatu genuen, benetazko kamera digital zahar batekin, eta fikzioan zatia emulatu genuen pelikularen looka, ja, jendeak ulertzeko zati hori ja fikzioa dela. Eta esaten dugunarekin baita ere uste dut, irudi onarekin zer esaten duzute? Ondo grabatuta, irudi polita, ikusgarria. Bai, teknikoki perfektua. A ber, o bestela, nik pentsatzen behintzat perfektua baino, azkenen irudiak inmersibitate hori lortze baizu, ba, igual batzutan nahiz eta gidoia sinplea eduki, ahal du funtzionatu, ez dakit. Bai, nik uste dut, irudi ona izateko ez dela izan behar polita, ikusgarria ez, izan dela jakitea kamera nun jartzen. Osea, ahal da izan irudi sinple bat, baina ja irudi horrek ja asko kontatzen badizu bere funtzioa betetzen du. Eta ustez hori da irudi on bat, ez polita polita izateagatikan. Por fardar, ez? Hor, esateko, mira, mira, ze polita, ze plano polita. Plano horren funtzio bakarri izaten bada, estetika hutsa edo polita izatea, hor nire ustez plano horrek ez du inongo funtziorik betetzen. Bota. Wes Andersonen simetria edo Tarantinoen odola. Wes Anderson. Tarantino ezin dut Tarantino. Hombre, Tarantino oraintxe bertan ez dago. Bueno, bueno, oso kantzela hori da Tarantino esango dugu. Israel, no sé qué. Guztiz ados, baina A ber, ikuspegi artistikoa. Hori da. Claro, Tarantino bere artistan papera, ez personala, Bai, ez dugu, ez sartuko hortan. Bai, pelikula. Hombre, nire ustez pixkat biak. Nahi egia esan baita gustatzen zaizkit irudi imperfektoak, ez dienan simetrikoak edo horrela, orduan, batzutan Wes Anderson batzutan astuna egiten zait, beti da oso perfektoa, oso simetrikoa, eta Tarantino baita askotan da oso violentoa, gehiegi, pixkat biak nahastuta. Ah, nik Jonen moduen, osea, nik ezin dut Tarantinogaz. Así que Ez? Wes Anderson. Tarantino dauka, bueno, pasan egunen entzun nun, en plan, esan zuela, DCP-ak, en plan, zineman jartzen diren horiek digitalki, dala zinemaren heriotza totala. Hori izan zuela Tarantinok elkarrizketa baten. Eta nik uste daukala, ez dakite, purista puntu hori eta gehiegizkoa niretzat, eh? Osea, badakit dala, osea, eduki dituela film oso, bueno, potenteak bere filmografian zehar, baina ezin, osea, ezin dut separau artista artean, artez. Osea, Debate noski. infinito hori, no? Separatu behar da edo ez, bueno, hori ja beste Osea, berakin lan egitea izan behar da, vamos. Entretenidua. Bai. Wes Andersonen azkeneko pelikula ikusi duzue? La trama fenicia. Ez. Ni ez bat ezalia Wes Anderson. Hobeto. Hobeto. Txarra, o? O zer? Nik Wes Anderson asko gustatzen zait, baina ja ixtea puntu bat nun. Zuk esan duzun bezala. Irudi politiak, politiak izateagatik, simetria perfektua. Poco más. Baina, bueno, hori nire iritzia, eh? Bueno, ba, ja bukatzen joango gara. Sariak aipatu diteu, sari horiek seguro oso bakarrikan ikustia edo sari bat irabaztia, ez dakit ze. Bueno, Ainhoa nahi otin galdera ordun. GR 31an atrezua eta jantziak ikusgarria dira. Ikasle proiektu bat izan da, eta izendatuta egon da sari hauetan. Nola lortu ezue gerra zibileko look horiek, pentsatzen nahiko modu prekario batean Bai. atea zenuena aurrera, eta hori ikasle bezala estilismo hori edo giro hori sortzea ze nola izan zan? A ber, kasu honetan esan oso zaila izan. Batez be, justo ni auzokoa dalako historiadorea. Eta berari galdetu geuntzen, ba, jakiteko ia benetan zer pasau zan, garai horretan eta hori dana. Eta gero, ba, bueno, berak bere garajean dekoz, ba, kolekzionauta igual, 1930, 20, ba, ez dakit, hamarkada guztietako pilo bat gauza. Ostra. Eta dekoz hainbat maniki. Eta maniki horretan dekoz militarren jantziak. Benetakoak? Benetakoak, bai, bai. Eta, osea, bera historiadora izitaz gain, be bai da historian friki apur bat. Eta urtean hainbat alditan egiten da hori zolan, kedada batzuk egiteko errekreazioak. Hainbat, Euskal Herriko hainbat herritan. Eta joaten dire militarrez jantzita. Eta orduan ipini nintzen kontaktuan beragaz, eta, bueno, ba, itxi oskuzan hiru traje. Kuriosoa, kasualitatea izan behar da, Bai, justo bai. gertu horrela eukitzea. Bueno, Aner, zuek ere bai ez zinaten atzean gehiago aipatu dugu, harri famoso hori. Agorreiko Burdinolan grabau zenuela uste dut, eta, bueno, hor harriak badaka bere eraldaketa esango dugu. Zaila izan zan baimenak lortzia leku horta, adibidez, Agorregi Burdinola hortan grabatu dira, Paul Urkijon pelikula asko, Bai, Ermentari leku emblematikoa da, nola izan zan bertan grabatzea? Ba, galdera horren erantzuna egia esan horrek daka, Aitorrek, ekoizleak, bai egon zela hor deika eta deika eta deika eta eta gauzak hola lotzen. Hori bai izan zela odisea bat, ez Christopher Nolanen, baimen horiek lortzea. Osea, flipas, ongi, Aitor gaixo egon zen hor deika, igual grabaketa genuen ez dakit, asteazken batean, pues, astelehenera arte, ez geneukan lotua ia tokia grabatu genezakeen edo ez. Azkeneko momentuan lortu genuen, joan ginen, eta bai, hor ginean zegon Candido. Guk Candido deitzen genuen zen tipo super xelebre bat, ireki zigula hor atea, zen tipoa como, dia, zarra, nahiko como robotikoa pixka bat bezala, isila. eta, ze, hemen egongo zea, bai, esan dute hemen egoteko zuekin, ezin dizutela, ezin zaituztela bakarrik utzi. Ah, bale, bale, tipoa guri begira denbora guztian, gero jatorra zen, eh? Gero momentu batean bakarrik utzi zigun eta ez zen gehiago azaldu, baina abentura bat izan zen baimenak lortzea, gero tokia pasada. Tokia da, oi, oi, bai, soinuantzat horrible. Horre, ura entzuten zen, buah. Claro, errota badaka Bai, aldamenean. hor barruko soinu guztiak izan zen fakeatua. Barruan entzuten soinu guztiak gero edizioan sartu genitu, ze momentuan bertan, aparte jarri genuela hor, elektrizitatea lortzeko, zea, katxarroa, entzun soinu bat. Bai, entzun nun hor perkantze bat egon zala Bai. generadoreakin, gero hor, irakasle batek esan zizuela oso peligrosoa zala generadore bat eukitzia, hola, burdinola barruan, Bai, martxan. Esan ziguten, bueno, generadoreak gasolinakin etorrela, botatzen gasangatik berez arriskutsua dela, hor egoten bazoi arnasten, alzeala jun. <laughs> Eta, bueno, guk genuen que si fokoekin, kamarak eta horrela, pues hartu genuen generadorea barrura. Eta barruan ginela, pues, nahi eta ni pasa genuen denbora guztian, barruan, hor, aktoreekin denbora guztian, eta egiten zuen soinu bat, atea ginenan izan zela, como, uf, paz, paz mental. Eta irakasleekin komentatu genuen, gelditu zen horrela begira, eh? <laughs> Xokea da biba. Hola begira, en shock. Benetan egon zatela hor barruan ez dakit zenbat ordu horrekin martxan. Bai. <laughs> Flipatzen, tipo, joe, pues, kontuz ibili, egon da kasu batzu, nun jendea mareatu indela, ez dakit zer, eta, ostras. Eta gu, uste, pues, zorte eduki dugu. Tokia handia zen, altua, eta leihoekin eta horrela, pues. Salbatzen zen. Galdera bat nahi dizutin, baimenan inguruan, zuek baimen hori bertzenuen hor grabatzeko, legalidadia betetzeko, edo benetan nunbaitea sartzeko, pertsona bat bertzen nuelako? A ber, hor grabatzeko, ze toki hori pribatua zen? Bai, ez, pribatua eta horrek grabatzeko, pues, behar baimena horrea juteko, sartzeko, esan da, Zarautzko udalarena da, edo zerrena da. Bai, o Aiakoa, edo Aiakoa, Aiakoa, Aiako bai. udaleko uste dut. Pues bai, eukitzeko baimena bai grabatzeko hor egoteko, barrura sartzeko, horiek. Eta, claro, zeo ze ikutzen bagenun, ordaindu beharko genuen. Hor, ez bazizuen baimena emango. Ba, seguramente jungo ginen kobazulo batea o zerbait, baita dituela harri asko eta horrela, estetika egin bat zijoana. Baina menos mal utzi zigutela. Opa Candido. Opa, Opa Candido. Grande Candido. Amaitzen joteko jungoa pixka bat, Jonentzat proposamen bat, leheno aipatu dugu pixka bat, baino, Imaginatu Ainhoan filmeko bombardaketa bat, edo Anerren filmeko harria, <laughs> spoiler egingo dugu, esan ingo dugu zer gertatzen harriakin. Es que nahiago dut ikuste. Utzi txaro pakean, mesedez. Es que plot twist, eh? Edo txaron. Harrian momentua. Harrian momentua. Harrian momentua, hor gertatzean harriakin. Imaginatu une magiko hori, nola erabiliko zenuke Dolby Atmosa hor tentsioa areagotzeko? Buah. Ba, a ber, nik ez dut ezer ikutu nahi haien baimenik gabe, baina nik uste, bueno, ambienteak, osea, egon behar dala ingurunea oso presente, nik uste, eta holako, ba, Anerrek esan duen bere laburmetraien dauzela hor soinu mitologiko batzuk, edo, bueno, Ainhoa justo Granada horren soinua, ba, nik uste, ba, ez dakit, osea, horrela ikusi beharko nun eszena ondo ikusteko, baina hori jarriko nituzke batez ere geruza pila bat, eta mugitzen bada jendea edo sartzen bada edo ateratzen bada planotik, ba entzutea nola sartzen eta ateratzen dan planotik. Eta horrela soinu ez diegetiko hola mitologikoekin jarriko nituzke atzekaldean eta goian, eta ematea horrelako, ez, ba, atmosfera txukun bat. Ba, ber, egi bihurtzean. Bastante kuriosidadia emate ditu orain, jakiteko nola izango zan. Baina, bueno, bukatzen joango gea, eskerrik asko etortzeagatikan. Zuei. Oso gustuan ga zuekin hitz egiten, eskerrik asko etortzeaten danai ere bai beste behin. Eta, bueno, hori izan da gaurkoa, gogoratu beste hainbeste ekintza egongo geala, eta eskerrik asko.